Kaixo, Ibo naiz, Hernaniko monitorea eta gaurkoan ingo dugu kore saioa. Hasieran beroketa txiki bat ingo dugu gorputz atalak berotzen juteko, artikulazioa mugituz, eta geroago, atal nagusian, hareketa ezberdinak eginez, gora lantzen ez bakarrik abdominaleko erdialdea, rektoa, baita ere zeiarrak eta bizkarra lumbarrak, bai? Orduan, musika martxan hasten denean, hasiko gara beroketarekin. Gero azalduko dizuet, ariketa bakoitzan zenbat denbora eta nola antolatuko dugu, bai? Orduan, hasiko gara burua mugitzen, bai? Alboetara, biribilak eginez, bai? Las pausadetan, mareatu gabe, ez taldera berdina, polik izun ritmoan, lau alinin maden zuteleno, beste lau, bai? Urrena sorbalekin biribilak ere, aurreraka, adibidez, las paustere, eta bestaldera. Vale, guain, ikutugu biribilak, besoak eta eskuak ere mugituta. Sorbalekin batera, lau eta bost. Atzeraka. Bale, gora besoak flexionatzen eta luzatzen. Eta horrengoan eskumuturrak. Alde batera eta bestera. Edo bestela ere, biribilak eginez. Barruraka eta kanporaka. Jarriko gara, etzanda buruz gora, joetuko lurrean bizkarra, eskapolak eta burua, eskua behien oinak ere hasiera baten, bai? Gora, hankak alternatzen. Bela bat urbiloko bularra eta gero bestea. Bale, urrengo mantendu hankak airean, eta gogora baluzatzen da beste flexionatzen. Jaizten oinak lurrera, eskua berkatzen, besoak luze, eta gogora erdiraka, bai, burua altxatzen, besoak urbiltzen, barrak eskuak urbiltzen, belanetara eta gero urbiltzen. Berdina errepikatzen dugu, baina eskuak albo batera eraman da, burua jetxi eta bestaldera. Bai, pixkanaka. Bale, berriro eskuak lasaitu, eraman bera, eta berriro urbiltzekoaz belaunak bularrera. Zuek nahi zuten abiaduran, indezaru da azkarrago edo pixkan motelago. Hankak. Luze, flexionatu, bat eta gerestea luzatu. Gero aldatzen pun. Maten burua behian, oraingoz. Pula saitzen oinak, gerak eraman, eta pixkat azkarra jungo gara. Erdira, albo batera, bestera. Bai? Eta bestera, egazkenekua. Bale, jitsi burua, eta pixkat azkarra gomputu dugu. Hankagirean, bat luze beste flexionatuta. Eta loikin lurrikutu gabe. Haitxe oinak lurrera. Eta altxatu dugu burua eta gesten dugu pixkatu. Baina lurrean ikutu gabe. Juten gara lasaitzen, eta bukatu dugu beroketarekin, bai? Hasiko gara, atal nagusianekin. 6 bloketan banatuko dugu, bloke bakoitzean, hareketa bat, hiru hareketa izango da minimo, bloke bakoitzean, bat, lehenengoa abdominal rektua, bai, erdikoa, bigarrena zeiarrak, eta hirugarrena lumbarrak. Hareketa bakoitza 20 segundu, bukatzarekoan hareketa horrekin, beste 20, atxen pixka eta hartziko, bai? Orduan, jarriko gara
buruz gora, zanda, hankak airean, bai, eskuak atzean, eta joango gara eskuak erdirak eramaten, hurbiltzen bela honetara eta urruntzen. Burua altxatzen pixka bat, gogortu pixka zabela, dut bat abagazteko, eta garretu du modu berean, denbora pasarte, 20 segunduak pasarte. Bale, beste 20 segundu. Jarretzen dugu txanda buruz gora, bai? Kasuetan oinak behian, jugora eskuekin, txandakatzen, ikutzen alde bereko taloia. Erraiz egira balin bada, ikutu bestela alde bereko behatzen dodia. Burua pixet altxatari, bai? Hasieran taloia ikutzen, erraiz egin balin bada, bestela urrundu pixkat oinak, edo behatzen dodia ikutzen eskertu. Bale. Urrengo honekitan, mantentzea gara buruz gora, eta ingo zubia, gora gerria altxatzen da geisten. Garreko kontrolatzen arnasketa, bai, beti zurretik hartuta, hasi horretik ariketa, eta gero askatzen agoteka. Igo eta bexi. Bestrako saitu, gerria, ez da kolokatzen lurrean. Urbilu baina ikutu gabe. Eta gora garaman, alik eta gaien urbiltzen zapaia. Gora gagota, agoteka, berak hartu zurretika. Bale. Bukatu golengo blokea, oain ez tegera, bigarren blokearekin berriro, erdialdekoa, bai? Kasuetan, hankak airean, 90 gradutan, bat luz eta azta flexionatuta, bizikleta, bai? Eta hankak mugitzen dugun bitartean, burua airean. Gogortu du zabela. Zue bilatu hartzute ritmoa, Ikusten batzute, ezin duzutela aguantatu ritmo hortan, pixka moten duztela. Eroien lurrera. Eta garriko gara, algoz. Hankak luze, polpa besteren gainean, besa horrega apoiatu, bai? Aiz ezkerrekoa. Ego bat dugu kontua eta sorbalda lerro berdinean, bai? Eta beste eskua aurrean. Gogora gerria altxatzen lurretikan. Igo eta jetxi, bai? Arrasa botatzen gora, arrasatzen bera. Bale, beste 20 segundu eta leno hasieran esan dizuet bloke bakoitza 3 ariketan minimo, kasuetan ingo bloke honetan 4. Zen errepikatuko dugu bestaldera. Bai. Izate kolokatzen, eta gauza bera beste aldera. Gerria pixka eta altxaterekin nahikoa bat ez da hasieran, gero saietu pixka gora bat, Gogortu du zabela, ipurdiare. Vale. Jarreko gara algoz. Hankak 90 gradutan, oinak airean, eskuak atzean. Lumbarretan, bai? Eta gugora kolunkatzen. Hau da, arras botatzean, oina bera, buru altxa. Arras hartzen berriz burua bera, oina gora. Altxare pixoak bularra, bai, lorretik. Vale.
Bigarren blokea bukatuta, pasatzen gara hirugarrenera. Mantenduko ditugu hankak gorputz osoa luze. Bai, gora hankak oina barkatu gurutzatzen. Eskuak ipurdiazken kolokatuta, bai? Eta altza pixkaburua, beloikin lurrekotu gabe. Bale, bukatzekoan lasaitu hankak, etxi burua. Jarraitzen dugu buruz gora, entzan da, maiankak flexionatuta kasuntan, bai? Gora, lehen horrek egiten bezala eskuak buruan atzean, baina erdirak eraman beharrean alboetara. Albo batera, atzera eta bestera. Burua, tensio gehiagi bali bakatzen lepoalean, mantendu behian eta jarraitu besoak luzatzen. Kanpoaldean eramate. Vale. Harriko geretzen da buruz bera lumbarrak. Lantzeko, kasu honetan, apoiatu bezarreak, eskuak lurrean. Gora, bizkarra okertzen, bakarrik goiko atalak. Bakarrik altzatzen burua eta pixka bat bularra. Ukondoak lurretik anantxa gabe, bai? Konduz bizkarra okertzen zoaztenean, gogortu zabela, zoran hori babesteko, bale. Eta horrego blokera pasatzen gara. Jarriko gara kasu honetan, lau hanketan. Eskuak sorbalen parean, beloan egarrein parean, utzi eta zetxikatan genartean. Mungo gara, mantenduko ditugu beloanak airean, hankak guztatu gabe, eta mungo gara esku bat zapaltzen, eta gero bezperekin berdinen, txaldak atzen. Gogortu dut sabela. Ariketa simpleak. Zuen eremuan, azkarregi mugitzen bazute, agianek azute aukera gehiago ez egiteko dena jarrek. Bai, orduan, goto mantxoa bitu nahi mazute. Bale, jarreko gara eserita. Hanka flexionatuta, oinek airean gurutzatuta, bizkarra pixka biribilduta, eta gogora eskua pasatzen alde batera eta bestera. Prest, oain. Unere burua mugitzen, eskuak doazen alde betetinea, bizkarra beratzen. Ipurde bakarri, gluteoak. Lurra gainean. Bale, bukatu baina bera, eta jarriko gara lau hanketan berriro. Katuta katua egiteko bai, mugora bizkarra biribiltzen, eta luzatzen, txandakatzen. Berri eskua sorbaren parean, beloren erren parean, eta fitxik atutzen artean. Tratezen burra barruraka, teleporde kanporaka. Ez bakarrik esakratzen, bizkarra biribiltzen, baita luzatzen ere. Tarte txiki bat belarre eta sorberen artean. Bale. Urrego blokera pasatzen gara. Bai. Etzan da berria buruz bera, buruz gora barkatu. Kasu honetan hanka bat luzea dira ezkerrekoa eta zer flexionatua. Pungora luzatutako hanka gorak eta berak eramaten, bai? Burua goietan egon bitartean. Azten gara. Kontrolatzen hankaren mugimendua.
Gora, bera, talbeekin lurrekotu gabe. Goreka erabatean bota gotikan, berak abere zururretik hartu. Bale, beste 20 segundu, kasu honetan, bloke bakoitzan hiru ariketa minimo zen dizuet, kasu honetan, errepikatu gogu bestalde dara, bai? Lehen horretik beste ariketa batekin, zeiarreko batekin indugun bezala. Ura maila mantendu, momentuz, eta barriga prestatenean, altxat, hasi mugitzen berriro modu berean, aurreko ariketa bezala. Anta. Kasu honetan, nire kasuan, eskunikoa. Gora bota, beraka zurretik hartu. Bale, kontrakoan, jetxi bera, burua, flexionatu hanka. Harreko gara alboz. Hanka kruze, oina pegatuka. Beso bat luze ere. Sorbalda horrek gaina burua jetxita. Eta beste eskuarekin, bularren aurrealdean eukigarrean, burura. Horun, arrasa botatzean, ukondua, urbilduko dugu, alde bereko, hankera, hanka horrekin zabaluta. Urruntzerako berriz, hartu zurretikan, eta ukondua urrundu hanketikan. Hanka, besterekin elkartu. Arrasa botatzean, urrundu, hankak. Kontatzen, errepikatena, gutxu bera, beste aldera, berdin egiteko. Ingogu berriro, ariketa berdina bai, beste aldera. Aprobetxatu batzen aldean, kolokatzeko beste aldera. Goratu etxean mugitu. Eta azten gara. Irikan egita gainen hanka. Gortu zabela. Horrek azaltzeko. Koordinazioa, ukondu eta hanken artean, alde berekoa. Bale, bukatzerakoan, jetxi, asaitu. Eta jarriko gara berriro banketan. Kasu honetan, pungura luzaten ezkarreko besoa eta eskuineko hanka. Eta banketan beti bezala. Eskua zorroaren parean, belanen herrien parean. Eta zaitu garrera, aliketa denbora alien, irauten. Luzatu besoa, aurrera, hankatzera. Gogortu zabela, begira lurrera burua, altxa gabe. Eskua, zorroaren parean eta oina, gerrien parean. Tendu, kapon bukatzen. Bale, etxi bera. Pasaitu txabat. Pasabara bazate bolitara. Pasala zaien. Barako kontxako gona. Momentu batez. Gero gutezate kolokatzen. Eta errepikatuko dugu bestalea kasuntan eskubiko eskua eta azkarreko hanka. Mantendu luze. Zabela, lumbarra babesteko, jarraitu kontrolatzen arrasketa, geisten eta zaintzen. Eta ingo azkeneko blokea. Egu plantxa, bai? Plantxa, baina belaunak lurrean apoiatuta. Eta besaurrek ere behia mantendu. Oinak airean. Bai. Gogotu zabela. Glutetik burura. Larro zuzen bat, mantendu. Bale, bukatzerakoan. Oinak bere eraman. Jatu gara bastante momentu batez, kontxako gara, gara dentu lasen. Bale, azken aurreko ariketan, jarriko gara, hanka flexionatuta, buruz gora bai. Eta mugu gara, hankak alde bat eta zera eramaten. Hankak elkarturik.
arras botatzen hurbildu belaunak lurrera eta arras hartzen erdira. Gerria pixkat altxata, bai? Kontrako gerria altxata, belaunak hurbiltzeakoan edo hankak lurrera. Bale, eta azken harik da, jarriko gara etzan da buruz bera. Besoak luz aurrean, hankak atzean. Horren hasiko gara mugitzen ezkerreko eskua eta eskuineko hanka, bai? Buruarekin batera. Armak sartzen berriz bera, eta gero jugu gara txandagatzen. Kolokatzen, prestatzen. Eta zerriko horrekitak. Muturrek altzatzen ditugun bakoitzean, buruare pixak altxata. Pixak altxatzerekin nahiko, baina hori bai. Gogotun sabela, lumbarra, besteko da. Eta listo. Hau izan azkeneko ariketa, bukatu dugu atal naguseekin. Eta jarriko gara momentu bat ez eserita, luzaketa batzuk egiteko. Hasiko gara ingeletako zonalearekin. Elkartu oinak, bizkarra azutzen, eta saiatu belaunak berak lurrera hurbiltzen, bai? Aguantatu 10 segunduz. Vale, eskatu lasai, saiatu, hanka bat luzatu. Eta bezala flexionatuta, eta juten gara, luzatutako hankera, oinera hurbiltzen eskua. Bikiak, pixka luzatzeko, bai? Taloiak ere ikusten. Vale, askatu, ez taldera behin, Luzatu bikia, koandoan, kuadrize, zizterren aurreko aldea, bai? Biak aflexionatuta, baina adibidez ezkerrekoa, eskuiniko belaunak pegatuta, eta eskuiniko oina, eskubiko oina, taloia, glutera. Bai, eraman gorpuntza pixkat atzera, bizkarra horrelu pixka lurrera, eta nabiko hartuki zizterren aurreko aldea. Vale, bestalde da berdina. Vale, biakak luzatu. Eta guten dira esikutibile eksterran espaldeak luzatzen. Apurtu gura biribilu bizkarra eta eskuak oinetara hurbiltzen. Urruntzen, lasaitzen. Hankan ez dut bezala, luzen flexionatuta edo guruzatuta. Eskua taporetu lurrean, eta beste eskua eraman kontrako aldera, bizkarra pixkat biribiluta. Eta sorbala, belarrera hurbildu gabe, bai? Eta bestaldera beina. Zaitxaldea pixkala luzatzeko, bai? Eskuak elkartu bularra parean, esku horrek kanpora begira, torraz lasai, eta botatzean apurtu gura biribilu bizkarra, luzatu besoa. Vale, hurbildu eskuak bularrera jaitsi eta barandio. Sorbalekin biribiek egin, aurrera atzera, binaka banaka, nahi zuten bezala. Belarri bat hurbildu alebereko sorbalera, eta gora alebereko eskua gora eramaten burura, lepo aldea, kontrako aldea, luzatzeko bizka. Burakin barroreka, eskorekin kanporeka. Bestaldea berdina. Eta azkenik, makurtu burua, eskua goian, eta burakin atzereka, eskuekin aurrereka.
Eta bukatzerekoan, eskatuzku bat, bestea, altza burua, behi aurrera. Eta honekin nahikoa, eskerrik asko eta gogoratu, etxean mugitu.